Kaixo politoiek, zer modu zaudete? Guzuek ikusteko irrikitan. Bai, badakigu aurten urte arraroa eta zaia izan dela. Baina, hemen gaude zuekin egoteko. Eta badakigu zuek ere, zuen onena eman duzuela. Eta hori da guri gustatzen zaiguna, ez da? Bai, eta horregatik aurten ezin ginen faltatu inolaz ere. Bizitza aurrera doa bere zikloekin, eta negua urtero dator, eta neguarekin gu. Horixe, eta gurekin... Zer ekarriko dugu? Ikatza ekarriko dizuegu berotasuna emateko zuen etxeei. Goxo egoteko eta ekarriko dizuegu ere bai argia. Neguko solstizioaren osteko egunak luzatuko dituen argia. Horixe, eta argiaz aparte oparitzoren bat ere ekarriko diegu, ez da? Segurenik bai, ze gainera, aurten inoiz baino denbora gehiago izan dugu opariak sentitu mimo handiz egin eta 24ko gauerako zuen etxetara eramateko prest izateko. Horixe, eta zuen partez, egin dezakezuena da, zaindu zaitezte, zaindu zuen ingurukoak, eta zaindu ama lurra. Hori da guretzako oparia. Bai, eta bueno, ba, aurten pantaila bitartez bada ere, besarka da erraldoia, eta zuentzat guztiontzat, izarren maitasun hautza. Muso handi bat, mua, aio!